Parabam, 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 pam, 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 pam. Zu ere busti izan zara baldosa bat zapalduta. Zuk ere esan izan duzu, ekarri, zuk ez dakizuta. Eta zuk ere zenekien. Zuk ere egiten duzu ez ikusiarena ez geratzeko. Ona denez gauza berdin asko edukitzea, zatoz osoara. Dena duzu gutxiago ordainduta. Eta lortu smartphone hau 500 minuturekin eta 500 megarekin hilean 19,9 euro bakarrik ordainduta. Osoa, onena gozatu gutxiago ordainduta. Kontratatu orain. Egin zeba.